Auzian jaiki naiz zuerte honian, tanke bat topatu dut ere kafesnian. Ez dakit zer daukagu, bakea da gerra, baina nik badazpadan egin dut bizkerra. Furra, furra, fandango. Kaixo, gu bigarren mailakoak gara. Gure taldea tximeleta magikoak da, eta orain gure izenak esango ditugu. Itoitz, Eider, Iraide, Magi eta Jon gera. Jarraian ipuina kontatuko du. Aurrera ipuina! Zerbait egitekotan, zuzen eta artez, horri bat garbitu du, urpistola batez. Orain galdurik nago, beldurrez bete eta muniziorik gabe, gelditu naiz eta. Furra, furra, fandangua, hortxe duzu fandangua, geure guztukua. Hortxe duzu fandangua, geure guztukua. Gominola, bazen behin neska bat Gominola izenekoa. Eskolara joaten zen, eta denek berarekin egon nahi zuten, zapore ona zuelako. Horregatik zaporea ezkentzeko ezen dutxatzen. Baina egun batean nekatuta eta izarritan zegoen, eta dutxatu behar izan zuen. Baina zaporea kendu zitzaion, eta izenez aldatu behar izan zuen, eta Nerea izena jarri zuen. Egun hartatik aurrera ere, gelakoek ez zioten ezer eskatzen, guztia berea zelako. Eta orain banoa berriro joera, bila ez badatozki lolo egitera. Bihar ikusiko da, zer dagoen berri, jakintzuenak ere ezin du. Gustatu alzaizue ipuina, guri asko gustatu zaigu, eta orain gure irrati saioarekin jarraitzeko bi txistak kontatuko ditugu. Aurrera txisteak! Txakurrarena. Txakur bat txiste deitzen zen, txistea hil zen eta txistea bukatu zen. Ja, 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 ja! Puskarrarena. Gizon bat medikuarenera doa eta esaten dio: mediku jauna, arazo bat daukat. Nire puskarrek ez dute usainik. Hori ez da posible. Bota ezazu oraintxe bat? Prrrrut. Hori larria da. Ebakuntza behar duzu, dio medikuak. Ipurdian, ez gizona, sudurrean. Ja, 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 ja! Parra egin alduzu txisteki, guk parrasko egin dugu orain, arte ez ditugu esan ere, aurten esaera zaharrak esango ditugu, eta baita ere zein kasuetan erabiltzen diren, ezagutzen dituzuen.
politako kehak zapuzten zuen bitartian, gurak irentsi zizun, baina politako zikinak kehak zapuzten zuen bitartian, gurak irentsi zizun. Gu, azkenean gurugu, besteak irabazi eta guk galdu. Esaera honek esan nahi du gure artean diskutitzen baldin bagabiltza azkenean denbora galduko dugula eta besteak irabaziko dutela. Gezurrak hanka motzak. Honek esan nahi du nik gezur bat esaten badut eskolan edo kalean, etxera azkarrago iritsiko dela gezurra ni baino. Eusten nauen soka zara, daidotzen nauena, ametsak sortu zizkidana, galtzen dituena, na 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 na. Beno, ea hasten zareten esaera zahar hauek erabiltzen, eta orain, asmakilon parte hartzen dugunez, asmakizun bat kontatuko dizuegu. Ea asmatzen duzuen. Egin didazun negarra, nire sua itzali da, etara gaueko izar bakarra, etara nara na. Orratz berezia naiz, gailurreta naiz nagusi, baina sekula ez dut haizerik josi. Zer naiz berriro errepikatuko dut. Orratz berezia naiz, gailurreta naiz nagusi, baina sekula ez dut haizerik josi. Zer naiz? Nara na na Asmatu alduzue asmakizunak, gaurko aurtengo lehenengo irrati saioa izan da eta ia bukatutzak eman beharko dugu. Baina hori bai, aurten berriro ere etorriko gara, beste saio bat eskaintzea eta ia agur esateko momentua da. Agur eta laster arte. Agur!